Bituz ebizoz dakot, galderez beteta, iaskar azkar baguzen, agurtzen, Bai, iaskaren bat. Rutina bat jarraitzen dugu harremanean, hori krisi bat da, noiz dago krisian bikote bat? Ai, ke buena, Eda, batzutan krisiaren asuntoa ez da, pentsetan dugu, dana badoa, pues, oso lasai, errutina baten barne, ez da, hori behar duguna ez dakizen batetan, gure bizitzan, erotik alorrera aiegetan danean, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Eta bai egia dela, batzutan izan lehi, guk gure dugula aldatu zeuser, eta konturatuten garela, denpora larregi niretzako, igual nire bikotekidenentzako ez da holan, ba gure hotela zeuser egin. Ez da krisi bat, edo izan lehi krisi bat, krisi lehen errora bagoaz, krisia da aldaketa gure dugu esan. Eta orduen, horra bagoaz izan lehi, neuk gure hotelako zeusar aldatu, egual ez dakiz zer dan, hori mantendu aldabe bai, ze ondo funtzionetan dagoenari, ez totzegoen behar, oza, ez dugu bastertu behar, eta hori importantea da, ze hori guk lortu izan dugu, gustora egotea, harreman erotiko honetan, eta jakiten zer, lastandu, zelan, non ikutun, zelan ezitau, eta hori importantea dabe, bai, hori da altxor bat ere ekidoguna urteen poderioz. Lantza horik horri inbertsio bat, hau. Inbertsio emozional bat, hau, hori da, hori ezin dugu itxiala, abrosi dute, ez nago abrosi dute, pastan dana da, klaro, igual gure dotez, beste goza batzuk, edo beste erabaten, edo nik neu bestakit zer dan. Hori da. Zer dan, ez da? Egun baten inbidu, kapitulo bat? Bai. Berrogiko krisiari buruz, lagun baten zata, Zai. Berrogiko krisiari buruz, da, holan, maitasunien, lagun hartien batzen garanien, ez da holako beste gairik. Claro. Orduen zer, bai edo ez, beste usatzu nahi ditugu, aventura batzu nahi ditugu, baina kontuz, inbertitu dugunarekin, baite dugunarekin. Horre zabalduten diako asuntua, hau da. Zer da benetan nahi dugune, eta nondik hasi, ze igual pentsetan dugu beste bat karrita gure baitara, nahiko izango dala, edo ez, edo bai, edo zelan ekarri pertsona hori, zetako gure doten. Osa, nik uste dut, hau bai dala gai bat jorratuten joan behar dugula, ez bakarrik irugarren pertsonaren asuntoa, edo lau, edo bost, edo dana dalakoa, edo gu joan zuin egitera ez dakin ora, edo ez dakin joatea olako... oindalagitzi pelikulo bat ikusen eban horren ganera, ez da? Bikoteak joatie olako leku batera zuin egiten danera, eta hor beste bikotze batzukaz egon, edo banaka, edo dana dalakoa. Nik uste dut, badagoela momenturen bat, baino gehiagotan, ez da, momentu bet, zabaltzen dela desioaren kutsa hori, zabaldu izaten dela urteen poderioz, bai igual batzutan lieta gabizela gauza beste batzutan, lana, umeak baldin badeko guz, bestelako proiektuek, eta nanara ezin gara llegeu. Orduen batzutan, igual bai importantea dela, berberitea gure buru egaz ez arratuten, hau edo hau, edo hau ingo dut, edo hau esango dut, zebaizik eta zer dan niretzako aldaketa hau, zelan gure doten hau, ze bilurrak dakasten niri hau, eta nire bikotak niri, nek ez aldatu ezer, honi nikarren. Bizirik gauzelako, bai. Hori da. Esan duguna, momentu ezberdin, bai, bizirik hauz, jendarekin harremantzen gara, eta bizitza hori da, ez da? Bai, bai.